Eta esan duzu lehen bere, errotak eta bere denbora horretan, gerra ostean, presintata. Presintata, sí. Eta, claro, gehu esa presintata erenak aza errotarik konfientzia hartzen ba ere, eta, claro, hartzen fazio honzat, azetanako kieren goze, eta urrunkilo txuetxuk edo isilien sartzen batzera nero hori presinto zelana solta eurok emoteotzen. Eta gero zelan emini bera eurok esateotzen. Eta ikeren gauen presinto solta eta hiloa urune eta errotapen uruneka gorde. Errebisaten joten bat ziren topazte ez. Bai. Eta gau ez, joten gintzena errotatara, pasori paso, Eta lau edo bost kilo txu hartu eta zara torrezak. Danantzako ezin nixet ere.